Kaixo, lagunok, Mari Domingi naiz. Aurten ez nazu eskol parajetan topatuko. O, alabai, akaso larun bat iluntzean? Gauean hegaldi azkar batean eramango nau postpolimari zoginek erratza gainean. Eta han zuzenean agurtuk zaituztet. Badakizue, nor nabilen? Greziko Lesbos uartean. Baina ez naiz oporreta etorri, Nire bieskuak eskaintzera baizik. Bertara? Gozetik eta gerratatik iesi itsasoan galduta dodenei eta hondartzara iristen dienei laguntzan ari gara euskal voluntarioak ere. Haurrak, gazteak, helduak, denetatik iristen dira, tristura begietan laguntza beharrean. Errefuxiatua deitzen zaie, eta uharte honetatik bide luzea egingo dute, Europako lurretan zehar. Etxe eta lagun berrien bila. Euskal Herrira ere iritsiko dira, eta ongi etorria egin behar diegu. Olentzeroren bordan, salda beroa eta gaztaina erreak emango dizkiogu. Denok merezi digulako pozik bizitzea. Elkartasunez betetako eguberri eta urte berri zoriontzua izan dezagula denok. Juhi!